Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur ekainak 11 asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Andres Unzuerekin egongo gara, kickboxing eta muay thai borrokalaria dena. Orain arte Tailandian, Bangkoken egonda lehiatzen eta Leicester mundu mailako txapelketa ospetsuenean parte hartuko du eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1957an, Maurice Audin matematikaria hil zuten torturatuta Algerren Frantziako militarrek. Urte batzuk geroago 1967an Salvador bertsolariak txistuak txalo bihurtu zituen Donostian. Egun berean, baina 1968an, 2 langile hil zituen poliziak Frantzian, okupatuta zeukaten peiot lantegi bat usteko operazioan. Eta bukatzeko 1980an, Naparra Goitizena zuena desagertu zen, Komando Autonomo Antikapitalistak erakundeko kidea. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, Iruña Erromatarra eta Iruña Baskoia izeneko bisita gidatua egongo da Miguel Angel Asianen eskutik. Arratsaldeko 5etan izango da eta Diputazio Jauregitik abiatuko da. Iruñeko alde zaharrean zehar aurkitu daitezkeen erromatarren garaiko arrasto eta bitxikeriak ezagutzeko ibilaldia izango da. Aldi berean, Baskoien arrastoak ere aztertuko dira. Irulegikoaren modura, Iruña ere Baskoien asentamentua izan baitzen erromatarrak iritsi aurretik. Eta kaleetan zehar badira horien arrastoak. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan, Gari eta Maldanberaren kontzertua egongo da. Behin bizitzea izeneko lan berriaren aurkezpenarekin. Estudioko lan berri honetan, Garik dagokigun bizitzearen garrantzia aldarrikatuko du. Dagozkion hausnarketa eta autokritikekin, kide garen komunitatearen parte aktibo izatearekin eta maitasuna ematearekin besteak beste. Beste alde batetik, Arrosariako liburutegi publikoan arratsaldeko 6:00 irakurle taldeak Kiotxi Katayamaren maitasunezko oihua munduaren erdian liburua izanen du mintzagai. Jarduera haizegoat euskara taldeari esker eginda. Ostiralean, egun motelak kolektiboak 2. jaialdia antolatu du Iruñeko Aintzina tabernan. Borla, Sex Tab, Beta Maximo dira arituko diren taldeak, eta ondotik DJ Señora eta Landa-Landan. Arratsaldeko 8:00 aurrera izanen da eta sarrerak momentuan bertan 5 euroan eskuratu daitezke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Yolanda Díazek dimisioa eman du Sumarreko lider gisa eta koalizioaren etorkizuna airean utzi du. Hauteskundeak aurreratzea baztertu du PSOEk, inolako zalantzarik gabe. Popularrek, sozialistek eta liberalek 720tik 400 eserlekurekin Euroganberan nagusitasunari eustea lortu dute. Foru gobernuak gehiengo politikoa sendotu du. PSOEk Iruñeko 7 auzotan irabazi du, PPk 5etan eta EH Bilduk 2tan. Otegik EAJari eta geroa bairi elkarrekin joatea eskaini die. Argazki nagusian, oinezkoak Nafarroa behereko etorbidea gurutzatzen ari dira ibilgailuen trafiko handiaren artean. Titularrean, kutsadura puntu beltzak. Eskuineko berrietan alde batetik EAJak eta PSEek aurreakordioa lortu dute koalizioan gobernatzeko. Beste alde batetik, Junts, ERK eta KUP alderdien itunak ruli eman dio parlamentuko presidentetza. Jarraian, soldaten hobekuntzak 8.000 langile mobilizatu ditu Nafarroan. Gainera, prostatako arrisku txikiko minbizia duten pazienteen 189 gainditzen du. Azkenik, Triodos Bankek
€180.000 itzuliko dizkio nafar bati arriskuen berri ez emateagatik. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Jagoba arrasate dugu. Honen hitzetan, Mallorcak proiektua eta konfiantza eskaintzen dizkit. Balearretako klubak 3 urterako kontratatu duela iragarri du. Beste alde batetik, Jone Atenearen dokumentala zinema eta emakumeak zikloan. Bukatzeko entzierroetarako hildakoen plakak kenduko dituzte. Diario de Navarraren titular nagusian, Yolanda Díazek sumarreko karguak utzi ditu ekainaren 9 ostean, baina gobernuan geratu da. Emaitza txarrek eta barne kritikek irtera hori behartzen dute. PPek irabazi du Iruñean, naiz eta PSOE lehena izan 10 auzotan. Txibiteren alternatiba bakarra UPN dela ohartarazi dio Espartzak PPri. Ezkerrak eta nazionalismoak botoak bildu dituzte Nafarroan. Argazki nagusian, ibilgailuak San Jorge biribilgunetik zirkulatzen ari dira, indize kutsatzaile gehien dituen puntuetako batetik. Titularrean, Iruñeko aire ez aingarbia. Nafarroa B etorbideko ingurunean eta San Jorge biribilgunean hauteman da kutsadura gehien. Eskuineko berrietan, alde batetik, Iruñeko hondartza faltsua langileak hartzeko eta ustiatzeko. Beste alde batetik, Erriberako eta Lizarrako enpresariek bat egin dute industria sustatzeko. Goiko berrietan, batetik, Urraka lehenengoa erregina, Isabel San Sebastianek ikusia. Bestetik, osasunaren abonuak 5% igo dira batez beste. Azkenik, 22 pilota jaialdi egongo dira San Ferminetan. Gara egunkariaren titular nagusian, EAen koalizioan gobernatzeko ituna sinatu dute EAJak eta PSEek. Alderdi jeltzalearen hauteskundetarako emaitza negargarriak ezagutu zirenetik 24 ordu ere igaro ez zirela egin zen iragarpena. Akordio programatikoak 5 jarduera ardatz jasotzen ditu. Argazki nagusian, Macron dugu. Titularrean, dena ero ezerez. Porrotaren usainari ihes egin eta ardura hautesleen soinean jartzeko Macronen erabakia. Ezkerreko berrietan, batetik, subiranismoak bat egin du parlamentuko presidentetza blindatzeko. Bestetik, Amerikako Estatu Batuek sueten akordioa sustatu du Israeli nuseiraeten lagundu ostean. Beheko berrietan, alde batetik, EAJaren erorketen arrazoiak. Agian ez da abstentzioa bakarrik izan. Beste alde batetik, eraldatzen doan mapa anitza. Europako hauteskundeak parekorik gabeko aukera izan dira emaitzaz udalerri herrialdeko mapa bakar batean biltzeko. Oraingoan, EH Bildu izan zen urrutitik indar nagusia. 276an gailendu baitzen. Berriaren titular nagusian, Gasteiz antzokia irekitzeko akordioa egin dute Lazarragak eta Udalak. Bi aldeek adostu dute 5 urteko epean zorra kitatzea, kultur elkarteak hilean €2.000 ordainduta. Ituna 2024ko hitzarmena sinatzean jarriko da abian, eta laster hasiko dira jarduerak programatzen. Argazki nagusian, Delfine Collard Europako Parlamentuko bozeramailea igandeko hauteskundeen emaitzen berri ematen, atzo. Titularrean, eskuin muturrak ez du atea guztiz itxita Europar Batasuneko gobernabidean parte hartzeko. Von der Leyenek sozialistak eta liberalak lehenetsita ere ez du ziurra gehiengo osoa. Batasun nazionalaren gorakadari buru egiteko gogoeta batera deitu du EH Baik. Eskuineko berrietan, alde batetik jaurlaritza berria osatzeko aurreakordio bat egin dute EAJak eta PSE-ek. Beste alde batetik, iparraldean 40.000 euskaldun gehiago behar dira 2050ean herritarren 30% izateko. Jarraian, Josep Rull aukeratu dute Kataluniako Parlamentuko presidente. Amaitzeko, Bilboko konparsek ukatu egin dute beto politikoa ezarri dutela jaietan. Goiko berrian, Juantxo Agirre Mauleon, arkeologa eta Arantzadi Zientzia Elkarteko idazkari nagusia denaren hitzetan, herritarrekin eta herritarrentzat egiten dugu zientzia.
Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Euskal Herria Irratiaren izenean kontu faltsu bat sortu dute Instagramen. Iruzurra egiteko. Sare sozial horretarako hainbat erabiltzaileri zozketa bat irabazi dutela dioen mezua bidali diete kontu faltsutik, euskara txukunean idatzita. Mezua jasoz gero, ez klikatu esteka eta ez eman datu korronteari buruzko daturik, iruzur bat da eta. Euskal Herria Irratiak kontu hori faltsua dela ohartarazi dio Instagrami, berari salaketa baten bitartez. Eskuineko berrietan, alde batetik, Jose Miguel Etxeberria Naparra desagertarazi zutela 44 urte dira gaur. Gaur dira 44 urte Jose Miguel Etxeberria Naparra desagertarazi zutela. Informazio gutxirekin azken urteotan bilaketa lanak egin dituzte, baina ez ditu emaitzarik eman. Frantzian egin zituzten bilaketa horiek, testigaintza batzuen bidetik haraino eraman dituztelako. Beste alde batetik, Marina Lameiroren hitzetan, film kolektibo batean zuzendaria gidaria da, herritarrek dute ahotsa. Zinemagile iruindarraren Krutxaltetik Uronarat filma ematen da asteartean Iruñeko Golen Baiona aretoan zinemaren eta emakumeen 38. erakustaldiaren eskutik. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Iparraldean zerua oso hodeitsu egongo da eta euria egingo du, batez ere kosta partean. Hodeiak eta ostarteak hegoaldean. Zenbait lekutan tanta batzuk bota ditzake, baina orokorrean ateri eutsiko dio, han eta eguzkitsu egongo da tarteka. Ipar haizea ibiliko da arratsaldean indartsuago. Tenperaturan aldaketarik ez. Asteazkenean ez da aldaketa handirik espero eguraldi kontuetan eta hodeiak ugariak izango dira berriro. Noizbehinka euria egingo du, batez ere iparraldean. Ipar haizea ibiliko denez, tenperaturak ere berdintsu jarraituko du, baina zenbait lekutan baliteke maximoak gradu pare bat altuagoak izatea. Gauean atertu egingo du eta ostarteak zabalduko dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Andres Unzuerekin gaude kickboxing eta muay thai borrokalaria dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, songi, oso pozik hemen egoteaz eta elkarrizketa egiteaz. Ongi etorria. Eta, orain arte, azkenaldian Tailandian egon zara, Bangkoken, ezta? Bai. Bertan lehiatzen. Eta Leicester joango zara mundu mailako txapelketa ospetsuan parte hartzera, ezta? Hori da, bai, hori da. Eta horrekin sartu baino lehen, goazen pixka denboran atzera. Eta noiz hasi zinen girola hau praktikatzen? Ni hasi nintzen mundu honetan 9 urtekin, nire gurasoek beti egin dute karate, oso onak ziren, eta ni 9 urtekin pixka bat galdutan nengoen ez nekien pixka zer egin, eta nire ama batez ere esan zidan, zergatik ez duzu kickboxinga frogatzen. Eta hasi nintzen pixkanaka, esan nion, venga, frogatuko dut, eta azkenan, orain arte. Eta beste kirolen bat probatu zu edo beti aritu zara kickboxing? Egin dut pixka bat denetarik. Egin dut eskupilota, egin dut futbola, egin dut atletismo, denetarik pixka bat. Eta zergatik erabaki zenuen honetan jarraitzea eta ez beste kirol batean? Azkenan niri asko gustatzen zitzaidan gimnasioan zegoen giroa, ez? Lagunen arteko giroa, beti laguntzen zizuten denetan, gero iruditzen zait dela kirol oso kompletoa, ez? Egiten duzula pixka bat denetarik, egiten duzu indarra, egiten duzu erresistentzia, erabili behar duzu burua pila bat. Azkenan iruditzen zait kirol oso polita. Eta bakarkako kirola izan da, nahiago zu hori taldeko kirola baino? Gauza bakoitza berea dauka. Nire beti gustatu zait ere taldeko kirola ez, zenen azkenan zaude hor
zure lagunekin ez daude bakarrik ez daukazu hainbeste ardura ez. Hemen zu bakarrik zaude ardura osoa zurea da, entrenamenduak zuk egin behar dituzu, kolpeak zu eramaten dituzu, azkenean ardura asko daukazu. Bai. Eta hori onerako edo txarrerako? Bueno, nire uste izan behar zarela oso gogorra buru aldetik ez. Zeren azkenean bi alde daude ez, alde fisikoa eta gero buruko aldea. Azkenean oso gogorra izan behar zara, zeren momentu oso zailak pasako dituzu eta jakin behar duzu pixka bat nola atera ez, momentu batetik bestera da. Eta zerk egiten du berezi kirol hau? Eske azkenean ez da, kirol bat da, baina nire uste kirol bat baino askoz gehiago da. Bizitza osoa kirolaren barne egon behar da ez, moldatu behar zara egunero zure kirolan entrenatzeko, ezin zara festaz atera, ezin duzu beste gauza normalak egin. Adibidez, beste kiroletan, talde kirol batean, ez daude bakarrik eta erresago da, baina azkenean hemen zu bakarrik zaude eta dena oso ongi egin behar duzu. Eta hasieratik zure familia eta lagunen babesa izan duzu? Bai, beti egon dira nirekin, txapelketa bat dudanean etortzen dira eta animatzen didate beti, gauza gaizki ateratzen direnean ere beti hor daude. Bai, beti egon dira. Nire familia eta lagunak hor beti. Eta nolakoa da Andres Untzueren eguneroko bizitza? Zenbat entrenatzen duzu astean, egunean, zenbat ordu? Ni entrenatzen dut astelehenetik larun batak barne, eta egiten ditut 2 sesio. Goizetan joaten naiz korrika egitera, egiten dut gero indarra, gero atsedin pixka bat, eta arratsaldean egiten du bigarren sesioa, ja teknikoago. Kickboxinga edo muay thai, sako edo sparring edo pausak, baina ja gimnasio barruan. Eta beti bakarrik egiten duzu edo? Ez. Goizetan egiten dudala bakarrik, zeren egiten dut fisikoa nire aldetik, baina gero arratsaldean egiten dut taldearekin. Taldearekin eta teknikoago. Eta janariaren aldetik dieta bereziren bat ematen duzu? Egiten ditugu. Fisikoa egokitzeko edo? Hori niretzat da alde gogorrena. Kirolaren alde gogorrena, zeren ezin zara dieta saltatu ez. Egon behar zara beti dieta egiten, pixka bat gogorra. Baina, azkenean eramaten duzu. Eta mentalki nola? Hori, mentalki niretzat dietarena da gogorrena, alde gogorrena. Eta zein da horretaz aparte, ze saildasun dituzu zure egunerokoan? Ez asko, azkenean moldatzen naiz nahiko ongi, gainera niri bizitza modu hau asko gustatzen zait, zeren ni nahiko lasaia naiz eta gustatzen zait kirola egitea, osasuntsu egotea, eta azkenean bizitza hau eramaten nau bide zuzenetik ez. Eta kirolaz aparte zerbait egiten duzu ikasketak? Hobiren bat edo? Edo zerbait ikasi? Oraintxe bertan nago bakarrik kirolan. Ni ikasi nuen erdi maila eta goi maila, eta gero ja utzi nuen. Hasi nintzen unibertsitatean magisteritza egiten, baina ez zitzaidan asko gustatzen, eta alde batera utzi nuen. Eta gainera urte horretan neukan munduko txapelketa, eta esan nuen, munduko txapelketa dudanez ez, saituko naiz hori bakarrik egiten, baina aldudan bezain ongi egiten. Eta azkenean ez naiz bueltatu ikasketetara. Eta zaila da biak konpaginatzea edo? Bai, oso zaila. Zen lehen ere egiten nuen lan, hasi nintzen lan gimnasioan egiten, ematen nituen klaseak, alde berean egiten nuen ikasketak, eta prestatu behar nituen borrokak. Azkenean denbora asko ez. Eta zure inguruko jendeak gaizki pasatzen du lehiatzera ateratzen zarenean? Bai, oso gaizki. Batez ere nire ama. Nire ama ez du borroka bat galtzen, borrokatzen badute Madrilen edo Ponferradan edo
edozein lekutan nire ama joan behar da ikustera, baina pasatzen dute oso gaizki. Eta zer da gehien kezkatzen diena? Ba, niri min egitea edo lesio batekin ateratzea edo... Eta zu urduri zaude ateratzen zarenean? Bai, beti gaude pixkat urduri, baina batez ere gurasoak, familia, lagunak jartzen dira oso urduri ere, ni baino gehiago, Osea, ni momentuan urduri dauka, baina, moldatzen naiz nahiko ongi, Eta ringera igo baino lehen, zer da burutik pasatzen zaizuna? Denetarik. Pentsatzen duzu, denetarik. Min egingo dizutela, galduko duzula edo, baina orduan saiatzen naiz buelta ematen ez. Pentsamendu positiboak izaten eta ningan konfiantza gehien izatea eta azkenean gauzak nahiko ongi ateratzen dira, normalean. Eta ze ezaugarri izan behar ditu kirol honetako lehiakide batek? Lehen esan dudan bezala, mentalitate aldetik izan behar zara oso indartsua. Fisiko aldetik ere izan behar zara indartsua, baina gustatu behar zaizu entrenatzea zeren kirol honetan oso disiplina eraman behar duzu, baina oso ongi. Bestela, jadakizu zure arerioa gehiago entrenatuko duela eta agian borroka galduko duzula. Orduan pixka bat denetarik behar duzu, gustatu behar zaizu entrenatzea, disiplina, gero burua ongi izan behar duzu ere, rinean egoneko momentuan borrokatzeko orduan izan behar zara pixka bat argia jakiteko nondik atera, nondik ez. Azkenean da pixka bat konplexua. Eta zuk uste duzu biltzen dituztola ezaugarri hauek? Bai, gehienak bai. Horrela orokorrean bai. Eta nolakoa zara zu lehiakide moduan? Ni ez naiz osea, lehiakida naiz, nahiko lehiakida, baina batez ere nirekin. Osea, naiz oso exigente. Oso lehiakide, baina niregan. Osea, ni ez nago pentsatzen izan behar naiz besteok baino asko zobe. Ez, azkenean ni pentsatzen dudana da, egunero hobetu behar naiz pixka bat gehiago. Eta azkenean, hobetzen, bukatzen duzu irabazten ez. Eta dituzu erreferenteak hemen Nafarroan? Azkenean nire gimnasioko kideak, nire entrenatzailea, bai. Eta, esan dugun bezala, Tailandian egon zara lehiatzen, eta, zenbat denbora igaruzu bertan, zer moduz joan da? Oraingoz egon naiz 4 hilabete, 4 hilabete hauetan egin ditut 2 borroka, eta helburua zen pixka bat jendea ezagutzea, ez? Jendea ni ezagutzea eta nahiko ongi atera zen, zeren egin nituen 2 borroka eta oso ongi atera ziren, irabazi nituen 2 borrokak kaoz, bukaera baino lehen da biziko asaltoan. Orduan oso pozik, zen ikusi zidaten promotora handiak, orain egin behar dut torneo oso handi bat, promotora batean, RWS-en, eta oso pozik. Orain banoa berriz, 6 hilabete, eta gauzaia serioa jarriko da. Eta bazoaz bakarrik? Orain hasieran bai. Hasieran bai, baina gero etorriko dira beste 2 lagun egiten dutela ere Muay Thai, borrokatzen dutela. Egon dira Tailandian aurrez aurretik nahiko denbora, eta laguntzen ari date pila bat gainera. Baina bai, orain hasieran joango naiz bakarrik. Eta zer izan da politena eta gogorrena? Politena, azkenean, kultura berri bat ezagutzen duzula, leku berria, jende berria, eta gogorrena entrenamenduak. Entrenamenduak hor oso batez ere fisiko aldetik ez. Sartzen dizute kaina pila bat, goizetik arratsaldean ere, oso gogorra, bai. Eta aipatu dugun bezala orain munduko mailako lehiaketa ospetsura zoaz, ezta? Eta urduri zaude? Nahiko urduri zeren lehiaketa potente bat da, borrokatzen gara 8 borrokalari ez, eta gainera 8ak
dira munduko txapeldunak, jende oso ona, tailandiarrak, gehienak. Orduan izango da lehiaketa zaila, baina motibatzen nago asko. Eta zer suposatzen du honek zuretzako? Niretzat oso garrantzitsu da, zeren gauzak ongi ateratzen badira, ate asko irekiko direla. Eta gero alde pertsonaletik ere motibatzen nahu pila bat. Horrelako jendearekin borrokatzea eta uste dut gauzak ongi ateratzen badira, asko hasiko naizela kirol aldetik. Hasi zinenean imaginatzen zenuen onaino iritsi behar zinela? Ni ideia horrekin joan nintzen Tailandiara, eta nahiko ongi atera da. Eta, esango zenuke zure ibilbideko punturik altuenean zaudela orain? Esan daiteke baietz. Eta hemendik gora edo... Hemendik saiatuko gara gora egiten, hori da ideia, baina ni uste dut nire bizitzako puntu altuenean nagoela. Eta ja bukatzeko munduko txapelketa horretaz ze espero duzu? Espero dut irabaztea, baina ere errealitatea esaten ez, egia esana oso zaila da, eta konformatu behar naiz bakarrik hor egoteagatik, eta horrekin konformatu behar naiz, baina ni irabaztera noa. Irabazten baduzu azkenan zara munduko berena, munduko txapelduna, eta hori zara, Dios. Andres, oso zaila. Mila esker gurekin egoteagatik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo dena ukitu ja? Ez, mila esker ez zuei, oso gustora egon naiz, eta espero du dena ongi ateratzea ez. Zorte hon, txapelketan, eta zure ibilbidean. Mila esker. Eta hori. Eta beste bat arte, horrengo arte. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.